Para caldo buena y seca. Para que usante, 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 mira. Usante, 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 mira. Enero, au, altanaia, nedo, eskaltegira, buani egunero. Bala, aeka, klaro, gehi ekitaldi baino gehiago antolatu ditu, Euskal Herriko herrialde guztietan. Eta gaurko ekitaldien helburua izan da Euskara kalera ateratzea, Euskararen lekukoa kalera ateratzea, eta Euskaltegi bultzada ematea. Gaur martxoako 28, 22. Korrika bukatuko litzateke, eta guretzat importantea zen gaur, simbolikoki bada ere kalera ateratzea, hemen gaudela eta euskaltegiok beharra behar dugula aldarrikatzera. Zarabla mutuko, korrika ez da helduko, kariketara, baina altxa eskuan, tabatu festara, lekukoan gainean, nimiliko gara, itza euskaltegian, nabuzza esara. Egoera berezian bizi gara, hala ere ikasturtea hasieratik aurrera egiten dugu aurrez aurreko taldeekin eta alik eta normaltasun handiena. Korrika ez burutzeak gutxune batzuk utzi ditu, baina horiek estaltzeari begira bultza euskaltegiak bultza euskara ekimena antolatu du. Jarri dezagun gorputza partekatu ezagutza lana. Izerdia sorkuntza, urrengo urtean, korrikak ere, beharko baitu laguntza. Gaur abiatzen dugu bidea, gure euskaltegiak bultza. Gaur abiatzen dugu bidea, gure euskaltegiak bultza. Eta datorren urtean egingo dugu korrika, 2022, martxoaren 31-tik apirilaren 10-ra, hori da. Bultza euskaltegiak eta bultza euskara, korrika ez da helduko karriketara, baina antxa eskua eta batu festara, lekuko amigainean, bibiliko gara. Bultza euskaltegiak eta bultza euskara.